maratoia abian, abenduaren 12an egun handia, eta aurten bihotzari. Entzungo diegu? Entzun bihotzari. Entzun bihotzari. Irabazitako dirua, gaixotasun kardiobaskularren ikerketara bideratuko dela, beraz, parte hartu zuek ere? Bihotza, pun, eurek datozen bakoitzen gure ondora. Gure lehiakideak datozela! Pasa, Arura! Argi eta Imar, nahi eta Xabat, Galder eta Aitor. Zo garrantzitsua da bihotzari entzutea. Bueno, bihotzari entzutea ondo, mediku batek bihotza entzutea oso garrantzitsua da, baina metaforikoki be bai. Angie Imar, bai ez da? Bai. Bazari, Angie, bihotzari kasu itzen zaionak edo? Beti. Nahi burua ikasen baino. Bai, bihotzak agintzen du. Bai. Gero bakizu konektatuta egoten da, baina bai ondo dau. Miluzen Aimarregia da buruari ere pizka bat. Bai, oreka hori. Burua eragin behar da. Bai, hori da. Bai, kasu bihotzari be bai. Bai. Bueno, bestak beste, klaro, noga zatoz Miluzea, noga zatoz lehiatzen Aimar, hor bai bihotzari kasu egin behar zaio. Bai, hori bai. Bai, ez da? Bestela buruaz nervioso jartzen za eta ez zatoz. Ondo, eta lagun hona topatu behar da, eta hor badau energia bat, oso intimua da lehiaketa bat. Mistiko jarri gara gaur, ondo? Ez, badau lehiaketa bat norekin etortzen zaren? partekatzen zunien, hor badau energia berezi bat, bai. Zuek argi eta garbi, bikote hona osatu duzu, Datuei begira dut data. Ondo, Euskal Herriko bikote honenagaz bat abesti etorritxe. Bale, zuek, 5. saioa. 1.250 euro. Aimar ondino gaztata dauz euroak edo ez? Ez, ondiok ez. Ez, kobratu barik ondino, ez da? Bai. Bale. Geixan bila, ondiok. Ba, segi luzadunen, eta ja kobratzen duen eguren baten. Ongietarri. Eskerrik asko. Unai eta Xabat, Gabon. Gabon. Zer moduz? Ondo. Bihotza ere ondo? Bai, bihotza ondo. Bai, ez da? Kirol zientziak eta ikasten jardun da. Hori. Zuek asko erreparatuko diozu, Unai, neurtu dugu 1000 zeko saio batean zenbat kaloria erretzen diren adibidez? Hobe ez, Ez? Badira batzuk, ez? Bai, asko erreko dira, bai. Kau, pentsatzeak ere erretzen du pixka bat. Bai. Ados, guk horregatik askotan, pulsazio bajuak eta izaten ditugu hemen. Guk bai, 13 kaloria morreo bat egaz, nik hori dakit. Bai, Bai. Bueno, gero, barkatu, Maixa batzuek hau ikasita, morreoaren arabera edo nori ematen diozun aldatuko da. Hori ja ez dakigu. Hori ez du neurtu klasean, Pasioaren arabera unai aldatzen da. Batzuri pipi gogoazko barik hor ja behatzi edo. Bai, ja pasioarekin amairu edo. Gogotxu zuek, 4. saioa gurean, 350 euro irabazita. Ondo dago. Ondo. Bueno, planak egia finantzatzeko diru gehiago ere behar dugula, besteak beste Cancunera joan nahi dute hauek, ze 80 urte dituzte, edo ez dakitzen. Ez morreatzera. Adibidez. Pizka bat entrenatzera edo. Ikasketak finantzatzea ere bada planetako bat. Bai. Hortarako, gaur, beste finaltxoa jokatu? Diru pixka bat? Bai, espero gu. Animo bikote, zorte hon. Gure bikote berriz, ez moduz Galder Aitor. Oso ondo. Zatozie, maitasun asko emoteko. Bai, Hartzeko be bai, Hartzeko be bai. Galder ausartak sari, hauri bakarrik esango txut. Bestak beste instituto bat izatuzilako Aitor. Bai. Hori ausardia erakusti da, Bai, 80 animatu diren bakarra gu gara, bai. Bai, oso ondo. Irakasle bakarra gu, bai. Zelan animazarie, nondik zatozie, dana galdetu bitzutie, Galder Aitor eta ze bikote osatu zuien? Ba, Arratia institututik, Arratia Baiaran, eta, bueno... Leku txarra ez. Letratako bat, hori, gorbeiet, eta orduen, ba, letratako bat eta zientzetako bat. Ondo, tandem osatuta. Txubetorrekatuteko esan duguna lehen. Ondo. Hori, horrekatzeko asmoakin. Galder, zu, ze irakasten? Ni historiako irakaslea naiz. Bigarren DBH-en, Erdi Aroa, Nafarroa eta guztiak. Ondo. Neko aritza eta... Ondo. Zutan ikafe baterako badaku. Aitor, zu? Matekoa. Matriziak, integralak, oso baliogarria be, ondo. Biak ere oso irakasen baitatua, seguro. Mate eta historia, ze ondo. Klasikoa. Galder, eta, Aitor zupe bai, umetxuek etxien, gau ikusten ongo di, seguru. Bibako itxa. Dine, batek Euskal Herri zaltzabi da Aitor. Claro, gero media ondo urtateko. Da gero lana izateko, Claro. Izenak, Galder, umienak. Lur eta Ipar. Lur eta Ipar, 8 urte. 8 hori da. Egongo diz, miluze zutxuek izango di, seguru. Urduri, orain etxean. Oira joateko gorik ez, eta hor borrokan beti. Segi, gaur justifikauta dago, oira berandu joatean. Aitor zuen atxikitxu bet bai? Bai, eta txiste fazileko zuzen, Maio eta Ipar dire, be. Ondo, urte bita, 6. 6 eta 3 bete dago. 6 eta 3. Legia, norabidea umeen markatzeuten. Ipar argi daukagu. Oso ondo. Galder Aitor, ongietorriatik zabal-zabalik zuentzat. Haupa zuek. Bejonda izuela, eta Iparra zakuak ere markatzen nola bai, denak ara begira jarrita. Erne gaur, Miluzen jokoan, 10.005 euro. Onak.
Onak dira. Ondo. Eta Iparra erakutsiko digu. Aita Barandiaran jaunak ere. Barandiaran institututik datorreta. Apa publikoa. Gabon, handi etorri. Eredu. Bai, noski. Eredu. Beti. Euskal Herrieratzen gabiz. Eredu. Eredu. Eta eredu ematen Galder eta Aitor. Zuek iritsi berriak, zuek aukera. Ikusi makusi, tribuaren berbak, fotokumeak, zertan? Gu mea garrela ikusi makusi egingo dugu. Bale, oso ondo. Ea ikusten den, Erne? Ez da inerrexata. Angi eta Aimar, zertan jarriko ditugu? Aimarrek bertsolari arpeiedeko, igual ipiniko dugu, fotokumetan. Bai, bertsolari arpeia ikusita euren alde. Ze beste estrategia izan daiteke, onak izango dira eta beste proba bat, ez. Lusitzeko etorri dira gazteak. Oso ondo. Unai eta Xabatentzat, tribuaren berbak. Aimar, bertsolari aurpegia omen daugaztu? Ontxera kutsiko txutia. Bai, eta? Zala esan egua, falta esan. Ondo, baita txirritatxok ere? Ze pasa da? Txirritatxogaz? Bueno, ondo dabil, ze adiskidetasunaren apologia egin nahi izan du. Oso ondo. Bertxo honetan, beraz, adiskidan zara bidean. Garrantzitsua da, Oso garrantzitsua. Oso garrantzitsua da. Zalantzari gabe. Eta hau etxek zuen berbak, guazen ba. Lana, bilera, kirola. Eta... Beti agenda, lepo. Du. Dena bukatu orduko. Jada... Elkartzeko da. Berandu. Begira entzun esango. Dizut... Egingo zara. Aldendu. Eta merezi duten. Lagunak... Merezi bezala. Zaindu. Ondo? Kontuz? Zuzurona! Etxean, bat emateke somatu ez badu, ez nago izutzen negu hurbilak hori zen doinua, hortan alegindu gara alegia. Bueno, ala ere gero gauzetxu bat esango zut. Ikusiko, aber bertsuerekin zer gertatu den. Angi eta Aimar! Puntu! Ondo! Zelan da impostoraren sindromea? Bai? Ba, etxetik esango da bilako, ilaskidamen bertxotan ona, Antxonez bere monologo eta bertxolarire, da gero nor da nor? Bueno, denetik, errolak naztu Gero nor da nor, farsanti edo gero, eta gero zu, hemen, doinu ekanata zenak. Unai Xabat. Fuerte hasi dira besteak, Aber, Euskal Herriko txosna honenak non dauz? Hermoan. Hermoan. Poderko, Oiartzunen. Oiartzunen eta Hermoan. Ba, erakutsi bilita zauzila. Unai Xabat, badatoz, triboren berbak, denpora. Ardoa gazarekin, Unai. Baltzagasa. Ardo txuria Coca-Colarekin. Boka. Ardoa gazarekin. Baltzagasa. Ardo txuria Coca-Colarekin. Kalitxurria. Zuritoa, iparraldean. Pika. Ardoa gazarekin. Baltzagasa. Ardo txuria Coca-Colarekin. Kalitxurria. Zuritoa, iparraldean. Boka. Ardoa limoiarekin. Txirriz klasa. Ardoa gazarekin. Baltzagasa. Ardo txuria Coca-Colarekin. Kalitxurria. Zuritoa, iparraldean. Boka. Ardoa limoiarekin. Bitilingorria. Patxarana laranjarekin. Butanoa. No. Garagardoa limoiarekin. Kaligorria. Ardoa gazarekin. Baltzagasa. Ardo txuria Coca-Colarekin. Zuritoa, iparraldean. Boka. Ardoa limoiarekin. Xabatek gero ikusi du. Pika behar genuen. Gainontzean ondo, parrandan ordu batzuk egin ditugu. Ondo? Ikusten ikasteko ere balio du honek. Claro! 3 sartu dira eta 30 puntu zuentzat. Kalitxurria ondo. Kalitxurria, Kalitxurri. Epa! Kalitxurri bat. Exotiko oso. Galdera, Aitor. Aurrekoan abagenekien, ondo, Bai, Zuegar ere ikusi hautatu. Hori da. Jakitera. Autogintzan eta zer moduz? Autoak, lasarketak... Bueno, Erne, haue dira eta elementuak. Gurpila, kaskoa, bandera, volantea, garaikurra, autoa, motorra eta trajea. Guazen bat, denbora, Galder, autoa. Lau. Aitor, gurpila. Bat. Ondo. Trajea. Sortzi. Aitor, Sortzi. Volantea. Lau. Bandera.
Hiru. Zer da, hau? Motorra. Bost. Ez. Garaikurra. Leiru. Kaskoa, Aitor. Bi. Aitor. Aitor. Bi. Autoa. Sei. Gurpila. Bat. Trajea. Zortzi. Volantea. Lau. Bandera. Hiru. Motorra. Zazpi. Eta garaikurra. Bost. Zuretzako garaikurra. Ondo! Ezkerrak matematikako etorri dan. Erdo, fondo! Zua marka bailura. Talentu ezberdinak, Bai. Talentu ezberdinak. Akaso imintzietan galderre sekulako erakustaldi emango du? Bizkanaka hasiko gara, Anja Aimar, zuek prest? Bai. Erakustaldia emateko, zuek ere noski. Hartu balekua, Unai eta Xabat. Beste aldean, lehenbiziko erronda, hortxe kontzeptuak, demora. Abeslariak. Letrazten zaio eta besteari... Ez, gaizki. Kamara. Bale? Nor da? Abeslariari grabatzen. Ez da abeslaria. Entrevista egiteuna, zea. Zer da? Elkarrizketatzaile. Zetaria oso ondo. Kaskoa. Ez. Katua. Lehoia, tigrea. Untxia, Ondo hori oso da. panda. Bai? Bai, panda harta, bai. Bai. Bikotea. bikotea igo gailuan. Igot, Bi auzokide igo gailuan. bizilagunak igo gailuan. Bai. Zertan ari dira? Igotzen, Eguraldiari buruz hitz egiten. bizilagunak igo gailuan izketan. Izketan oso ondo. Hau, seguk ez dugu zehaztu zeri buruz. Bai, ze morbo, etorri da. Bizilagunak azten zaren zer egiten? Epa. Ez, ba izketan. Beti egiten dena. Bai, izketan. Bai, egia Erta, irurogeina Zondo. kontu! Uste dut topaketa biek beti bukatze dutela da berdin, horrela. Bueno, Izketan, egualdi bai. ederrata, egoizteata. Bueno, dena dela. Zeualdi oso ondo datorre. Bai. Zeualdi, gaur, Bai. Maixa bat, egualdi ona hemen platoan ere. Bai, hemen bai. Imintzio batzuk egiteko. Apropos hartu lekua, ba. Galder eta Aitor, bestaldean. Oparratia, Bota proposamenak, beldurri gabe. Demora. Ondo? Gereixa jaten, Bai. Zer dira? gereixak. Bai. Bai. Ikain. Kabina baten telefonoz deitza. Bai. Telefono kabina, oso ondo. Demora dago, Untzia. Untziak saltoka, kanguruak. Australia. Ez. Belarriak. Diote. Salto egitea. Ea, biak dira, Utzi handiagoa, nola? Bai, bikote? Ja, zer? Saltatu. Ez. Alkarrik lasterketa. Bai? Lasterketa. Untxien lasterketa, ez. Salto lasterketa. Dortoka eta... Dortoka. Dortoka eta arbia. Bai! Bai. Horri ikasten da, dordokak. Irakaspena zan, Bai, bai. polikiago joan da ere, bidea horrela garrantzitsuagoa dela. Eta ezarrotuteko, erdi garrantutzen da. Izan zirelako Bai. gara eta garelako izango dira. Hori eta beti, guztia, hori beti. Irurogeina puntu. Hori ipuin guztietan agertzen da. Zalantzari gabe. Hori Xabier Leten kantatan Noski ba. Galder, erakustaldi egiteko aukera orain. Ados? Aitorrekin batera, hartu lekua. Anja eta Aimar bestaldean. Ondo ari dira, besteak ere. Ja ba, iruko baten bilazuek ere. Denbora. Aitor hasita. Zulatu, torni bat, torlojoa. Ez. Bombilla. Kobazulara sartu. Zer da? Linterna. Bai, linterna. Zapaldu. Zuloan. Mina. Arrapatuta gatu. Platanoa zapaldu, Ez. irriz badatu. Ba, zer da? Zapaldu. Asuna zapaldu. Ez. Opa, Galder. Trampa. Ez. Basa zapaldu. Zer da? Zer da? Basa. Bai. Lokatza, basa, bai. Futbola. Futbola bota. Futbola, vale. Biak, Futbola atezaina. Ikusleak, bankilloan. Bankillun bai. Vale, bi ikuslea. Ez, ikusleak ez. Entrenatzaileak. Bai, entrenatzailea, eta... Eta Entrenatzailea eta jokalariak jolastera. Bankilloan nagoena, bai, oso ondo. Bai. Alkian nagoena.
Bai, lokatzatan basatzatan egon da, Gustora, Galder oso ondo. Galder? Alere, ze marrazki bizi dunetako, platano ez apaldu. Bai. Eslastika, humore fisikoa, eta ondo. Ba, oso imintzieko nahi ikusi du, beste Ikain. 100 puntu, oso ondo. Bueno, ba, la frase egin barik aldala, eroglifikoetan. Anje Aimar, Ez galdu fresko, bazatan, fresko. Zuentzat, lehenengoa, hause, denpora. Zure alaba trebea da, Ulabar. ez? En... Ez, bestera batera, venga. Zer da hori? Labarru. Ez, labarra, ez bestera batera. Eunsangoa, zer da hori? Ez, Somorro. ez? Segi, gero? Ean. Bestera bat, ean bai? Ulean. Uepa. Arra. Arra. Arra, askotan agertzen zaigu marrazkitzu hori. Arra, ean. Arraunean. Oñatiarrak, bero, baina zauztarrak ez asmatu izana. Kostata. Bigarrena. Eta ari zaretelako. Bai, baina... Anja Aimar, hau bai. Denpora. Jada ez da oikoa izatea. Telefonoa? No. Ez. Elea. L baderantzunen zati. Ele barrua. Ele bakarra. Oso ondo. Oso ondo. Ondo. Bikoiztuta danak, zer nahi dugu? L hori, ze berezitasun dauka L horrek, bakarra dala. L bakarra, ez da oikoa izaten, orain... Noski, orain ja, zuek zenbat hizkuntza dakizkizue? 2,5. 2,5. Bai. Bueno, Bai. alegia, euskara, Gaztelera eta erdipurdi, Ingelesa. ingelesa. Anipai 2,5. Bai, Bai. Ni portugesak igotze dizkit horrela... Zuk 3,5. 50 puntos, beranta mar! Bai ba, zen horrekin ja. Bai, hori ja osorik dakizu. Noski, zalantzak gabe. Inglesa apurde, Baita ere, frantzesa, bat ere ez. zeo zer, Zuk bai. landetan eta ikasi, ja, ez da? Frantzesa da notak igu zeo zer. Una ixa bat. Eroglifiko batzuk. Zenbat hizkuntza? Hauek bezala, ni bintzat. Bitardi. Bai, bitardi. Ondo. Eroglifikoetan topea eginda, Bai, ba. eroglifiko hizkuntza ere, bai. Hori da. Venga zuek, lehenengoa denpara. Zaplastekoa jo diot, Kokotean. bikain. Koko erdiako, babi, ko, eta te baten barruan dauz, kokotean. Oso Nahi, ondo. eroglifikotan profizientzia ateratzekotan zara, Hau horrela asmatuta? Bai. Ja ba. Ba, bigarrena, denpara. Plantxan egingo dugu, Sin, ez? txartel, Ez? Bestera batera. Zer da? Bale, bekuen hor da. ez dakigu. Oh. Bale, bago, ikue, venga. Bestera batera. Txiki, txip, Bale? Txip. Txip. Boa. Plantxan egingo dugu txip. Idoia. Idoia Surmendi abeslaria. Txip, aterata, bai. De hori erregaitxik ordezkatzen dugu. Iroia izango litzateke, txipiroia. Baina igual atatzen zame, bai. Bai, plantxan eginda. Profizientzia, bebia, atera dugu. Bebia, Ondo. Berreita gar puntu, ondo. Ondo. Galdei, Aitor, erguziko batzuk, zer? A ver. Urduri daude, Bai, hasi aurretik. hori da. Ea maitxute bero. Lehenengoa denpora. Gaztatik atera itzazu, lau, Txerrien. txarri ez bestera batera. En baderantzuna Herri- zati. Txerria beste batean. Lau herri... Lau baderantzuna zati. Lau, Itzazu lau. Lau. Txerria beste batean. Basurden ez. ez? Urde, Urdeak. agertu zaigu. Urde, Txarritxu hori urde. urde deitzen diogu. Lau, urdeen. Laurden. Laurden. Gaztaren laurden. Uf, Bai. zuek badinoztu, Galderra gondo. Eroglio, ez da zautzen ordu, Eroglio arrati institutora hitzaldi bat emoten? Nahi baduzue. Soziopata bata, bai, igual. Bai, Igual, Ez esan saltuen, Ordainduzkero gongo da. ordainduzkero bai. Ba, guztia duka prezio Bai, bat egia da. bai. Galderra Aitor, bigarren eroglifikoa denpora. Zuzendariak etxean utzi du, Bat. Bat? Txirula da hori. Txila, batxila. Txila. Bat? Batxila, Motxila. motxila. ez da txirula. Ez beste da hori. Bat, zuzendariak etxean utzi du bat, Bateria. batuta,
Turuta bata. Batuta. Turuta bata. Ah, turuta bat. Turuta, erdiko ru, ez dugu behar silaba hori, tuta bai, batuta, baina zuzendaria. Bai, batutari gabe. Gustatu zait, gonga entzun da gero ere galderrek, batuta? Ba, ez bada, kontatzen duen edo. Bitu gutx, punturik ez beraz. Lastima. Lasai alere hemen data miluzeko eskuaren deia darra. Jo! Bikaina! Oso ondo! Ondo! Aurrera ba! Indartzu, handik, egin aurrera. Txu, prest, bikote? Bai, beti. Ja ba, komoina joko, noski. Lasterketen kasuan behintzat, Durangoko azokaren zemagarren ekitaldia ospatuko da urten. 54, 57, 59, 62. 59. Ederto. Ondo. Erre, ze bokal? A. Zuk badakizu nik gaztatozena. Noski ba. Ah. Ta zuk badakizu miluze berezik bat egongo dana, Baita ere, noski ba. Ogotxu, Aurrera, entzun. Minutuak ez du segundurik galtzen ieskean gabiltzan Epa, dotore, Nola du izena? Janus Lesterren kantu honek, egunak, minutuak, segundoak, denbora. Minutuak. Bai, Bai, ba. Ondo. Ka? E. Eta, ze pausu? Janus Lesterren pausu bak izutzen. Bai, ari da, Tak itzen da benien. Aldiro jartzen du, Abestearekin batera, koreografia txikiren bat, oso ondo jokin, fin. Anja Imar, aurrera. Ze animalia ikus dezakegu Donostiako hiribarruko autobusetan? Mantangorria, sugea, dortoka edo igela. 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 Bai. Bueno, mantangorriren bat jungo da barrun bai. Eta dordokaren parera ibiltzen da. Ze bokal? U. Lasterketen kasuan behintzat, ez dakit, tankerarik hartzen diogun bikote? Aurrera. Bai. Ja ba. Han, adibentxu, dupla taldearen zein kanturen bertsioa egin digu. Burrukontan iraungo duten baitzar gaskak zarete, por los cojones lete, orain gazteriak izarren altza degrada huitpikete. Bena, kubo mimol! Zein hau, dantza gaua, alta gama, fandango nasti edo tiriki trauki? Fandango nasti. Oso, ondo! Venga, lehente. Ondo! Ona? Bokala? I. I bokala. Eta honekin, lasterketen kasuan behintzat. Askatu ingo dugu. Bai? Zeuru? Bai. Korrika azkar doanak ez du iristeko presarik. Benetan? Bai, oso ondo! Oso ondo, komodina! Ohar txiki bat daukatan zirentzat. Zaralez... Dantzari, Abeslari eta dantzari. Ona izango zara superrondan? Bai. Bai, ez da? Ni beti dantzari, bai. Bai, inguratzea atzo, jendi, ez da, Imar? Ondo. Nabaritza atzo, Baita komodina ere, oso ondo. Oso ondo, komodina be, bai? Ondo irabaztita. Bai, ba. Una isa bat zeuna be, irabazi. Hemen ez dugu aparitzen ezer. Laua nahi arrebako etxean ikusia. Ze kiroletan ibiltzen da Nadia Erostarbe? Eskubaloia, eskalada, surfa, kurlina. Surfan. Oso ondo. Handik ere batzekien. Bai. Arrozarra noski. Hortxete batzuk eta bokala. Zuk esan. A. Ja ba. Ondo entzun, hitz bat eskutatuko duguta, zu laguna bestian. Ustekabean elkartu ginen egunetik, urteak pasa dira. Egan azkar, ziztuan laster? Egan. Urteak egan pasa dira. Ezkabidean. Oso ona. Beste bokal bat? E. E. Ze esaldi universalak batzuk, Bai. Hauetako ze asmakizun da berriena. Kuadernoa, zorrozkailua, azpimarragailua, arkatza. Barrizena zein. Azpimarragailua. Oso ondo.
Zein gustatatzu Xabat, zuri? Ze kolorea, azpimarragailu? Orilla. Bai, Horize honena da, Zauzarta. garbizena. Berdia. Urdina txarrena, ilunena da. Bai, zugali horrek. Rosa ondo be bai. Ondo, nik hau dugu bat, arroxa. Bokala, bikote? O. O. Oh, Aurrera, askatu. batzuk argilean. Aurrera, entzun. Son las 8, levanto ya esos saludos. Son 4 noches que llevo ya sin Dantza klasik hartu zunetik, Bai, ez da. noiz sortu zen Raimundo el Canastero musika taldea? 19, 21, 23, 24? 21. Oso ondo. Egixe, Lizarran, beste bokal bat? Esko tableta. I. I. Laua nahi arrebako etxean ikusia, azken erronda zain, Ondo dago, Tira. Askatzeko moduan alegia. Edo? Askatuko dugu. esan. Txokolatezko tableta preziatuak dira ondoen eskutatuak. Hor. Venga, azken erronda. Ungaixa bat. Bandera bat. Nongoa. Sicilia, Nepal, Bhutan, Pakistan. Butan. Oso ondo. Puntu batzu gainera. Azken Bokala? bokala. Bai. Irakurri ondo, Bai. Txokolatezko gaieta preziatuak dira ondoen eskutatuak. Horreki bat badauka. Galleta, Ondo. oso ondo. Komodina. Oso ondo. Galder Aitor, simplea irudi ez da, esku bat, komodin bat. Eaztuek ere beste egite Oso duzuen. ondo bestiek. Hori da. Eutxi zegonari. Eguraldi txarrak baditu onurak. Zein kiroletan eginda ezagun odei ezpeleta, erremontean, surfean, aizkoran edo pilotan? Zetan kera hauga? Surfa. Errebotea, Pilota. bigarren errebotea, Aizkoran. aizkoran. Eurixe. Hombre, itxura dana Bai, neuki dago, bai, egia esan. Errebokala? Unaixe bat? A. Eta aurrera, Galder Aitor, entzun. Txalo fuerte. Txalo fuertitako zuz. Ondo ikasita. Nola du izena The Vaccines taldearen kantu honek? If you wanna, I always knew, Teenage Icon edo No Hope. No hope. If you wanna. If you wanna, bai. No? Ka? Bokala? E. Ona izango zinen, antzerkira zeure buru ikusten zuteko Bai, txaloka. askotan pentsatzen dute, Nik bezala joko balu publikoan ere, dena dela. Galder Aitor, ea puntu batzuk? Ea. Non sortu zen Katxopo izeneko platera? Ona, Asturias, Cantabria, Galizia, León. Asturiasen. Puxa, ondo. bai, Hau dona, parrandin aurretik, bai. da gero be bai. Bai, gero be bai. Bai, ondo. Kentzen zu pena danak. Bai. Bokala? Bokala, O. Katxoporen o. Eguraldi txarrak baditu onurak. Oraindik ere, segi egingo dugu, ezta? Bai. Aurrera ba, entzunago ere. Ze urtetan, kalera gauzen entzun dugun Thin Lizzyren abestia? 76an, 86an, 96an edo 2006an. 96an. Errebotea? 86. Bigarren errebotea? 2006. Oh! Oh! Beitu, neutzaizu nintzen urtien. Bai! Bai. Galder Aitor, azken erronda, Bai. Zenbat kilometro ditu Txinako harresi handiak? Handiak, Bada ez bada. 18.953, 19.754, 20.074 edo 21.196. Venga, bigarrena, 19.000 eta piko. 1000 urte egiten, Uf, 20.075. hau asmatu behar dago?
18.000. Komodinik ez daterako Komodinik hemendik. ez. Lastima. Zugu anatuko iazer, gordetzen zuen. Euri gutxiko herrian soro berdeak nekez. Arrazoi, hori bai. Onurak ere badituta. Adi, markagailuetara goaz, 210 puntu, eta komodina, Anjik eta Imarrek, Unai Xabat, 360 komodina, 250 komodinik ez, Galderrek eta Aitorrek. Lehenengo erronda erantzuten Anji eta Imarra hasiko dira. Proba hau eta gero talde bat agurtu beharko dugu, hau bazuek. Lehenengo errondan, Europako ibaiak dira, hori da jakin nahi duguna, Anji eta Imarra hasiko zizkigu erantzuten, ter, ems, in, ore, hua, po, rin, txai, don, au, ura. Rin. Europako herrialde askotatik pasatzen dago. Po. Italiako ibaia. Galderra Aitor. Ter. Hau berriz, Kataluniatik pasatzen da. Nola? Don. Europa aldeko Errusian. In. Suizan, jaiotzen dago. Ore. Suediako ibaia. Anja Imar. Txai. Hau temota bada. Txai. Txaiti. Unai Xabat. Ems. Alemania eta Herberen artean. Aukera Bikaina. bakarra da zuzena. Hau. Afrikako mendi baten izena da hori. Unai Xabat. Komodina. Baizta. Komodina. Eta ura ibaia Errumanian. 150 puntu. Unai eta Xabatentzat. Unai Xabat. Bigarren erronda lanean jarraituko duzu ez da bekasita. Jatorria Euskal Herrian duten postreak. Dira. Arroz esnea, mamia, taloa, ezurtxoak, San Blaso pila, Euskal pastela, pantxineta, flana, goxua, intxaur, saltxa, Carolina. Unai Xabat. Euskal pastela. Hauze hona, Krema zetea. Jatorria Italian dauka. Baizta, pentsa. Galderra Aitor. Euskal pastela. Mamia. Litekena da, Erne, historia aurrean izatea jatorria, historia beragazeak ere jakin dezan. Ona, Erreta edo errebarik? Erreta. Bai. Anja Imar. Oixua. Euskal Herriko ezinbesteko bat hau, bai. Unai Xabat. Pantxineta. Ire gustokoena. Bai, Bai. Galderra Aitor. Intxaur saltza. Intxaur eta esnez eginako krema, bai. Carolina. Bilbon, sortua. Unai Xabat. Taloa. Nola ez. Beste aukera bat? Beste aukera bat, Galderra Aitor, errematatzeko. San Blaso pila. Pila. Eibarren sortua, bai horixe. Egun gagarretan puntu zuetzat ere. Hortxe burruka. Eta hirugarren errondan, Galderra Aitor zeuk erantzuten hasita, aktoreak dira. Hori da jakin nahi duguna. Nerea Mazo, Helene Lete, Miren Gaztañaga, Itziarra Izpurua, Itziber Garmendia, Zurine Garzia, Itziar Ituño, Malen Osa, June Nogeiras, Sara Kosar, Jon Elaspiur. Itziar Ituño. Egin izan dutele zaile bat, bai. Nahiko ezaguna, bai. Anja Imar. Aitziber Garmendia. Garmen. Unai Xabat. Nerea Mazo. Boazen, itxaso, besteak beste. Galderra Aitor. Itziarra Izpuru. Ibilbide oso oparoko hau. Anja Imar. Helene Lete. Futbolaria da, ba? Unai Xabat. Sara Kosar. Ze ona, Sara. Galderra Aitor. June Nogeiras. Akelarren ikusi dugu, besteak beste. Unai Xabat. Zurine Garzia.
Michelin izardun sukaldaria da, bera. Galder Aitor. Miren Gaztañaga. Ezinbestekoa. Planto egiteko aukera daukazue. Planta egiten dugu. Noski ba. Puntuak. Zuntako 70 puntuak, Malen oso zegoen lekuzkanpo. Eta hori izan behar zena, markagailuak 210 puntu. Anjik eta Aimarrek, Zarautz Oñatin, Unai Sabat, 510, 270 Galderrek eta Aitorrek. Anji, Aimar! Haze nahi gabe aurpegia, lastima, komodi matera izan dugu. Tentsio asko, dena dela, lanak ondo egin ditugu, Baina, hause, 5. izango da azkena, zer moduz bikote? Ondo gustora. Oso, ondo. Pena baina. Ze, Anji, penatuta? Ai, jode. Bueno, oso lehiakor, baina aldi beren oso fin ere aritu zaretelako, benetan, 5 saio, 1.250 euro irabazita, balantzea ona da, ez da? Oso jatorrak, bebai. Venga, Anji, Aimar, miluzeko onena, etortzien onena. Itxo. Etortzien onena. Pelotak izan da zuek, obviamente. Pelotak izan da gu, oso ondo. Izan gabe ere bai, Bai, dan. Anji? Ez dela, joe, lehiakideak. Bai, barik. Barrotik Lehiaku eta ikusi, lehiakideak, oso ondo. telebistatik ikusten den gero, ja barrotik Bai. ikusi, guretzat plazer bat, zuek, hemen egotie. Oso gator bikote, behon Aupa dizela. zuek! Esker. Final erditan, Unai eta Xabat batetik, ondo bikote eroso, ez da? Bai. Hasieran igual pixka larri. Bueno, Galder eta Aitor larriago ziren, baina hauek ere aurrera, iritsi berriak, ondo, ez da? Bai. Institutuko ikaslek ere, bueno, da. merezi duzuen errespetua izango dizuete aurrerantzean ere noski. Espero. 0, matematikariek esan du, ekuazioa egin eta 0 da. Puntu gutxiago, zuek, erantzuten lehenak beraz, prest, hartu ba lekua, sokatirara goaz. Denbora, ze idazle Oiartzuarrek idatzi du Zoo liburua. Paso. Goiatz Labandibarrek, zenbat zeta daude zuku izoztu zoragarria hitzetan? 4. 4. Jarraitu esera zarra, abenduko eguna argitu orduko, Iluna. iluna. Ze koloretakoa da telefono deia ez hartzeko botoia? Gorria. Gorria. Zein Euskal Herritar izan zen Everestera igotzen lehena? Juanito Jarzabal. Martin Zabaleta, zenbat kirol egiten dira duatloi batean? 2. Noski. Hueskaz gain, zein beste lurraldetan dago txamantxoia? Nafarroan. Nafarroan. Ze lanbidegatik da ezaguna Morgan Freeman. Aktorea. Aktorea da. Nork zuzendu zuen The Virgin Suicides film estatu batuarra? Morgan Freeman. Sofia Coppolak, Euskal Herriko ze hiriburu da jendetsuena? Bilbo. Bilbo. Ze izendu arrosa landarearen loreak? Arrosa. Arrosa. Ze adierazen du iparrorratzaren geziak? Iparra. Nola ez. Nola du izena Euskal Hirigune Elkargoaren autobus zerbitzuak? Paso. Txik-txak, abestiaren arabera, ze herritako arotza zen Erramun Joakin? Paso. Iturengoa, ze kiroletan aritzen da Araski taldea? Saskibaloian. Bai? Nola du izena Adams familiako amak? Victoria. Mortizia. Zein fenomeno meteorologiko da Mistrala? Aizea. Haizea. Zeintzuk dira Biriatu herriaren azken bi hizkiak euskaraz? Ua. T eta U. Londreseko ze hilerritan daude ehortzita George Michael eta Karl Marx? Paso. Paso. Jai geiten. Ze hitzek osatzen du Trivial Mai jokoaren izena? Pursuit. Pursuit. Trivial Pursuit. Egon nahi nik, bai, zementrori. Bai, ez da? Ikusten Jende asko bisitan. Marzen hilobia ganera da, oso... Bai. Eta Ikonikoa. Michael be, bai. Claro. Mutilek, ala ere, programa oso eginda. Bai, ez da? Sokatiran Bai, ezin aurrera egin. Bueno, ze moduz, balantzie, Ondo. Gustoa. gure veteranoak zarete. Ja, eredu emoteko prestu. Hori, hori, hori. Hau pasuen! Baikote! Nork esan hartzigun eroglifikoak ikusita gero, Galder eta Aitor finalen izango genitu. Eromena. Baina dena ez pagita eroglifikoa hemen. Ondo bikote, Bai. Apal, apal,
Kirol kazetariak izan nahi dute sendo, baina arrokeriari gabe. Finalera heldu garen arte. Gaur lehenbiziko saioa, ondo legoke, iritsi eta lehenbizikoan, zakua eraman. Ondo? Bo. Perfecto. Bai, hori da, diru kopuru honi dagokion soinua da, bo. 10.500 euro, jokoan! Bo. Bo, ez, neutakotena boltzan. Hau da, ua! Bai, ados. 10.000 euro dako zuzu. Galderrek esan du, bo. Berak bere kopuruak izango ditu. Ez da bil gaizki, gantza? Pinudirik ez tokat, Ez da, gure publikoa ere fin, noski Leioako lagunak, zapazuek. Hau ba. Barandia ganetik. Etxeko ideialdia. Etxekoak ere, bo. Miluze jarrita, gero, jartze zuie musikie, pentsa, telebista ikusten zauz? Bai. Galderraitor da musiketxu jarritxe. Edo irakurten zauz da musiketxu jarritxe. Saioaren arabera, miluze dagoenean, miluze, bera. Aber, ni gauze batzutan ez, bai, musiki jarri eta, ez dakit, etxeko lanak egin, harriku egin, edo etxigarritxu, edo. Galderraitor, ze musika entzute zui, Bueno, azkeneko kontzertu gonitzena anestesia. Ondo. Bai, hori da. Ondo, sasoi bateko txusala, ondo argi geratzeko, ondo? Ondo? Aitor? Igual ez da dortxarto, Musika ez da dire fuertean. Ez. Matematika, bai. Egiten dut dantxa. Dantxa afrikarra bai egiten dut. Dantza afrikarra egiten duzu? Egiten deba, nire gara. Wow. Zakua irabazizkero, hemen txe, Bai. Ni jenbea jota. Bai, zizten dizu. Bueno, zuk ze musikatxu entzutezu? Nik, azken aldian, itzulera iragarri dutela eta, konkretuki Liam Gallagher deixen entzutera nire? Bai, Orain arte sekula, ez da? Zure aita dalako. Adibidez. Zure aita dalako. Neu me gustero ongo nintzen, eta final honetan me gustero ongo nintzen, bestak beste, zuek, Galderraitor, Manchester handian, Inglaterraragoaz, Manchester handian sortutako musika proiektuak dira. Hori da galdera. Denpora. Ocean Colorresin, bai edo ez? Ez da Ocean. The Smiths. Bai. Fatboy Slim. Ez, Yankee. The Seedless. Chemical Brothers. Stone Roses. Inspiral Carpet. Happy Mondays. House Martins. Yes. Space Monkeys. Bai, igual, Space Monkeys. Ez que da puta idea. The Charlatans. Egiaztatu egingo dugu. Hiru akats. Manchester handia konderrian murgilduta. Aldugu bakarrik bi kendu. Britpoparen erakusle izandako talde ederrasko ditugu zerrendan. Manchester handian sortutako musika proiektuak zeintzuk diren jakin nahi dugu. Arek. Egiaztatu? Bai. Lau akats? No. Inspiral Carpet. Sei akats. Egin aldaketak egin. 10 segundo. 6 akats. Aldaketak egin. ¿Eso sabes? No sé. Space Monkeys aquí no. Denpora, Galder. Ondo begiratu zerrendari, urrezko galdera. Bi talde hauek emakumezko kideak dituzte denpora. Emakumezko. Eta igual deskarte bidez egin alda. Batzuk. Venga, bai. Galderraitor zer? Musika estiloa barki da, ez dugula dominatzen.
Gero oso kantu ezagunak die, eta ezagutzen ditugu danak, Seguro. Dantza egin dugu. Entzuten hasi da. Bai. Hausan kolorrezin zoragarria. Ez eskoremuan jarri dugun taldea. Zuzena da? Birminghamen sortu baitzen. 89an. The Smiths, bai eskoremuan. Johnny Marr eta Morrissey. Manchesterren ezagutu omen zuten elkar, Patti Smithek emandako kontzertu batean. Guau, ikusi dut Morrisseyen kontzertu bat aurrekoen Londresen. Ba. Igual nire izitzen ikusi duten geuse onena taikue. Zea beslari ona. Gero tipoa txotxolo samarra omen den edo. Dena ezin. Zuri zer gertatzen zaizu? Bai, ez da. Abeslari txarra naiz, jatorra, noski. Fatboy Slim ez eskoremuan, bai? Londonen sortua, musika elektronikoan ezimestekoa. Inspiral Carpet, oh yeah. Manchesterren, besteak beste, Manchester izeneko mugimenduko kide ere izan baitziren. Chemical Brothers. Aitor dantza egindakoa, seguro. Bai. Manchester, from Manchester, benetan. Bai, konkretuki Hacienda, klub mitikoaren bueltan. Space Monkeys? Bai? Bai, eta hauek ere Manchester, mugimenduaren bueltakoak. Txarri batzuk tiese. Bai, Bai. bai, Zulozale batzuk. Ja. Zulozale rockero Bai. batzuk. Bai. The Charlatans. Bai eskoremuan, zuzena da? Oh! Bai, hiru akats genituen azeran, egiaztapenak egin eta begira. The Charlatans, Birminghamen sortua, The Seedless Londonen, The House Martins Hewlen, eta beste biak bai, The Stone Roses eta Happy Mondays Manchesterren. Kokatu behar genituen bikote. Bueno, 300 euro, galdera Aitor. Ondo, hasteko? Zerto? Ba, urrezko galdera, 1000 euro irabazteko aukera, hemen ez da maitu oraindik finala, Sakura bideratuta ez gaude, baina 1000 euro eskuratzeko aukera, bai. Galder eta Aitor bitalde hauek emakumezko kideak dituzte hori da galdetu duguna. Batzutan argi dagoelako ezetz, batez be horra itxi galdetzen genuen. Ocean Colorresin. Bai? Oh! Zieba! The Seedless eta Happy Mondays behar genituen, baina Happy Monday edo dena delakoak, zuentzat. Aitor, gaur iritsi finala jokatu, 300 euro zuena, irabe jondo izuela,